Guk lantzen ari garen proiektua, bakea arizpiak eta memoria historikoa du izena. 1956ko Gerra Zibilaren, Gerra Ondorengoaren eta frankismoaren inguruko gauzak guri ezagutaraztea eta irakastea du helburu. Hau gizarten egiten ari gara. Euskaran elkarrizketatuaren euskalkia aztertzen ari gara. Gu Lauaizeta ikastolako BHIko ikasleak gara, derrigorrezko bigarren hezkuntzako institutu bat. Nik elkarrizketa nire aitari egin diot. Izan ere, nire aitonak gauza asko kontatu zizkigun Gerra Zibilari eta frankismoari buruz. Baina, txorien antzera zerura joan zen, jadanik duela 2 urte. Elkarrizketa hau, gure aitonari duela 2 urte egin nion, hil aurretik. Berak emandako erantzunen artean, Gerra Zibilarekin eta frankismoarekin lotura gehiena daukadenak aukeratu ditut. Aitak erantzungo du aitonaren ordez. Noiz eta non jaio zinen? 1931an jaio nintzen. Urte hartan Espainiako Bigarren Errepublika indarrean zegoen. Oso ideia aurreratuak bultzatu zituen errepublikak. Langileen eskubideak, eskola pobreentzat, hauteskundeetan esku hartzeko eskubideak, olazten jaio nintzen. Nafarroan dago, baina Gipuzkoa eta Arabaren artean kokatuta. Orain dela 100 urte, baino gehiago, porlana egiteko fabrika handia jarri zuten hantxe bertan. Cementos el Cangrejo. Inguruko mendietako karea harria ustiatzeko. Zerrategiak ere bagenituen herrian. Urbasa eta Altzania mendian artean gaudenez baso ugari ditugu, baina aldi berean herri industriala gara. Tradizio industriala dela eta errepublika garaiko ezkerreko mugimendu politikoak indarra handia zuten. Sozialismoa, komunismoa eta bar. Naiz eta herri txikia izan, garai horretarako gauza asko genituen. Zinea, elektrizitatea, trena, autobusa, musika banda, eskola. Zenbat zineten etxean? Garai hartan familia zabalak ziren, 11 ginen etxean, gurasoak eta 9 seme-alaba. Anai arreben artean, 6. naiz ni. Aitak lan egiten zuen bakarra, lehen esandako fabrikan. Herri eta inguruko heldu gehienek hortxe bertan lan egiten zuten. Badakizu zerbait Gerra Zibilari buruz? Zure familiakideren batek bizi al zuen? Zein bandoaren alde egin zuen zure familiak? Urte latzak benetan. Oso txikia nintzen gerra hasi zenean, 5 urte besterik ez, eta 8 bukatutzat hartu zutenean. Lehen aipatu duenez, gure herrian indarra handia izan zuen eskerreko ideologiak, sozialismoa eta komunismoa batez ere. Herritar gehienek errepublikaren aldeko bandoan esku hartu zuten. Gerran besteak beste 2 osabak, aitonaren anaiak, Carlos eta Isidro Madinabeitia. Gerra hasi zenean, Pasaiako itsasportuan lan egiten ari ziren. Biek, Primera Kompainia Roja de Altza izeneko taldean ibili ziren. Gaztelako Merindades eskualdean borrokatu zuten Karl Liebknecht batalioiaren barruan. Dena den, niretzat borroka ondorengo urteak gogorrenak izan ziren. Jatekorik ez geneukan etxean eta 13 urte bete arte goseak jota egon nintzen. Nola lortzen zenuten janaria? Inguruko mendietan janari bila gindoa zen. Belar mota ugari janditut. Sasiei arantzak kendu eta barrura. Urbasako urritzetatik urrak hartu. Behin baino gehiagotan, herri inguruko baratzetatik baimenik gabe gauzak hartzen genituen. Herritrik kilometro batera Araba dago. Patatak zituzen baina ezin zuten saldo. Gobernu fasistak, gerra garaileak hartzen zituen patata guztiak. Gipuzkoatik herritar ugari legez kanpoko patatak erostera joaten ziren Arabako Agurain inguruko herrira. Etxera itzultzeko olaztitik igarotzen zen trena hartzen zuten. Guardia Zibilak sartzen baziren trenean leihotatik patatak botatzen zituzten. Nik egunero trenbide ondoko ertzeak aztertzen itun, Ziordiatik Altsasura. Behin baino gehiagotan, handik hartutako patatai esker jaten genuen etxean.
Neguan txoriak harrapatzen nituen. Ola astuna hartu, mutxur batetik altxatu eta eusteko makiltxo bat zutik jartzen genuen. Makiltxori lotuta gure eskutalekura iristen zen soka luze bat. Txori ugari sartzen ziren taulapean zegoen babeslekura. Sokatik tira eta zanpatuta geratzen ziren hegaztiak, bazkaria etxeko guztientzat. Ezagutzen duzu bi bandoren artean laguntza emandako kasurik? Etxean ez zuten inoiz hitz egiten gerrari buruz, bakarrik niri gertatukoa konta diezazukedan. Behin, herritar falangista batek bere sagaztian sagarrak lapurtzen harrapatu ninduen. Nor nintzen jakitean eta zer baldintzatan nengoen ikusita saski oso bat oparitu zian. Bombardaketen beldurrak zeundeten, zer egiten zenuten kasu horietan? Gure herrian ez ziren bombardaketarik egon. Oroitzen naiz behin hegazkinen zarata entzun genuela edo hori iruditu zitzaigun behintzat, eta lagun batek esan zuen kuerpoa a tierra, eta denok gure burua lurrea bota genuen. Egun batzuetan bonben hotsak entzun genezaken Arabako Bilarrealen, Legutianon, bi frenten arteko gudaren ondorioz. Urbasa aldetik etorritako tiro hotsak behin baino gehiagotan entzuten genituen. Gero jakin nuen herritar batzuk afusilatu zuten antxe bertan. Eskolako egunerokoa nolakoa zen? Eskola maite nuen. Ikasgai guztietan gustoren bilan, matematiketan, marrazkian, hizkuntzan. 8 urte bete arte maisu maistrak bikainak izan nituen. Euskaldunak, jatorrak, atseginak, gerra bukatzean, irakasle horiek desagertu zian. Haien ordez gaztelaniaz egiten zuten beste batzuk etorri zian. Zigor eta muturreko asko jasan genituen. Euskaraz hitz egiteko askatasunik zegoen edo zigorrak egon ohi ziren? Txikitan euskaraz egiten genuen herrian, hizkuntza oso berezia. Euskaltzainek esaten dute Araban egiten zuten euskara gure herrian hitz egiten genuela. Olazin azkeneko hiztunak hiltzen ari dira, baina aldameneko herrian Urdiainan zorionez ez dute galdu. Fasistak eta industrializazioa zirela medio euskara desagertzen joan zen. Ondotxo oroitzen naiz eskolan jasotako zigorrak euskaraz hitz batzuk erabiltzeagatik. Gehienetan ez nekien ez da euskarazkoak zirenik ere. Eskolan abesti frankistak ikastea eta bestea derrigorrezkoa zen? Abestiak bakarrik egun berezietan kantatzen genituen. Besteak beste, Kara al Sol, Espainiako ereserkiare abesten genuen. Dena den abestiak baino gehiago, maisuari egindako agurra da buruan daukadana. Egunero maisua sartzen zenean gelan, altzatzen ginen, eta eskuineko eskua jasota esaten genuen ozenki, arriba Espainia. Miseriatik alde egiteko aukerarik ez zenuten? Fabrikako langilean semeak, udan, Onjarbira joateko aukera bageneukan. Miseria guztiak hazen genituen hilabetea zoragarri horretan. Ongi jaten genuen, 4 otordu egunean. Hondartzara joaten ginean, Jaizkibel inguruan txangoak egiten genituen. Behin bururatu zitzaidan Frantzia gara jutea. Igeri egiten banekien eta Hendaioko hondartza ikusten nuen. Parean. Herrian entzunen eukan neska ederrak bat zeudelaan eta baino jantzi oso motzak jantzen zituztela. Zaindaria despistatu zenean, uretara bota eta aplausta, Frantziara. Hendaiako area zabaldu bezain laster, 2 poliziak hartu nindutan eta ziztu bizian Espainia aldera berriro. Neskak ikusi beharrean, herri eta desente egin ziaten eta zigortuta pasanuan geratzen zen astea. Eskerrik asko aita.